pekatari. Gaur, nere Gerzabal. Bueno, gaurkoen dekogu konbidatu berezi bat. Gugaz da hau, Nerea Ibarzabal Salegi Markinarra, 2021ko Bizkaiko txapeldune. Ongi etorri Nerea, eskerrik asko gure gonbite onartziarren, eta, bueno, lehen eta bain, zorixona txapela gaitik. Aupa, eskerrik asko zuei gonbidatzearren. Oso, Bai, ondo? gustora. Bai, ondo. Ja, bueno, pixka pasaute hasierako olatu hori, baina ondino erdi kantzaute eta holan, baina, bueno, ondo, posik. Hori, hilabete pasau da gitxi gora bera. Zelan gogoratzen dozu egune, bai, zaiu ebera, bai, aurretik egunien zier, bai, osteko celebrazioe, eta hori zelan akortan zara oin hilabete pasau ostien? Jo, egune, dauket ustot bakarrik aukeratute holan momenturik onenak modun, ze berez oso egun, bueno, tenso bat izetena, eta ez dakit, bezperan bilurretan ia ondo ingonoan lo, ez dakit zer, baina, bueno, hori dara pixkat aztu jate, eta bakarrik geratu jate hori zaioko momento egozuek edo, berez luze izanarren bizkor pasau jatela, eta gero, segurenetik nire bizitzako juergarik onena, edo lehengo 3 onenetan, behintzet, hori botan eman, orduan, horregaz ja, superpozik. Ja, ez da, ondo, oso ondo. Ikusi oso zaiue? Edo eukiten dozu itxuri ikusteko ero? Ez, bertualdi batzuk eta bai, dana ez dut ikusi egiz esan, zeuketon bilurre modun, aldatuko jaten gero, zapori edo gaten guztoko. Gero ora, orduan, bueno, guztot aurrera txoa modun ikusiko tela, momentuetan bakarren nahi dut oroitzapen horrekin gozatu. Eta zer ekarri otzu txapelak? Osa, jente gehiago ezagutzen zaitu kalien edo plaza gehiagotik deitu otzu edo... Bai, egiz esan, normalin urtarrail eta otzaile bertzolari zentzat izeten da pixkat desertiko xamarra edo ez dagoten gauza ondiri, da ben gitxia zen normalen beti otorduk eta eitzeko sasoi izetzen, bertzoa falsik eta hola, orduan, ez errezin den ezein, txapelketi baino lehen, izixen eugen ezer, datozen hilabetetako orduan egun, super ondo piba deskantzaduk, eta egizea, txapelak ekarri da bela, saio askok daukiela gordeta Bizkaiko txapeldunantzako zila bat, ez, egoten izela zain, txapelketi jokatu arte, orduan, olako pilo bat zaio, de repente, beti torren da Bizkaiko txapeldunan, bale, eta orduan, de repente, azkiren gazte burutan, kriston estresa dauket, egizan, zira azte barrun lan, eta azte burun hori, orduan, oso pixkat, bi erra modun ekarrizte, eta gero jentik kaletik ezaututa, ustote ibilina zen lekutan beten lehen dipe ezautzen neban jentiaz egona zela, eta... Ez dut eskatu autograforik edo? Autograforik, ez dut eskatu? Umik eta holan bai, baina nik bertu eskoletako umik, bai, lehendik, izarren modoko ume. Peniaz beratu da, ezin izan etorri. Ez bera, ez zu. Jo, ingogo, merendolan bat, edo. Apuntaute geratzen da. Bai. Eta presiñoriko bai gerri oso? Osa, hori, esan oso deitu otzuela, esatotzuela, leku bat egoten da gordeta txapelunentzako, ez dakiz, horrek presiñue ekarri otzu? Bai, pixka, nik uste dala presiñue, ez dakit, ni jarretzetelako nerea izeten eta ondala hilabete modun aldatutelako kriston bertzo zaio mierdi eskeni igual, ez? Egun bat ezakit, lehen pasetan orduan uste txapelak enabela zentzu hortan aldatzen edo, orduan alegintzen nire burube tranquiltzen esan ez, egun txarrak eta honak danok jarretxuko eukitzen, orduan nabil pixka filosofia zartzen, ze igual lehen pilo bat egurtzen eman modun nire buru, zaio ezain hon bat eitxearren, oin igual pentsetot, baina txapela dukez orduan, egun baten izen duen, ez, ja demostrau bidana, eta, igual, ez dakit, igual presiñoek itxia eta dana, baina neki gehitxua. Ondo. Ingue 3. finala izen da, ez? Aurreko bixetan, eta oinguen bertan bebai, zeik eziozu aurreko finaletatik eta zeik eziozu oingo finalien? Bale, lehengo finalin, nik uste ikesto zule zer dan final bat. Ez dut besteretarako denporaik emoten, dalako betan apilo bat estimulo, ez dakizu zedoen pasetan, ez dakizu benetan zelako luziedan sortziko bertosaio bat, eta hori, geixa da,
entero barik paseta jatu niri behintzet, holan pasau jaten, orduan ikesinean, egoten eta eusten hor. Bigarrena izen zan pixka gatxaua, zeia, badakizu zer da orduan naizu ondoen, eta zelan zure burua eta gentiai esan, bigarrena izeldu zarela, eta orduan ez dela kasualidade, bat, eta orduan merezio zul, eta horre gauza denak, eta orduan askotan, hori, hainbeste gauza eskatzen zure zure buruai, amaitzu zule, bastante gauza da mierda keitzen, eta hori paso jaten. Bigarrenin, orduan ikezinean, esaten, tranquil, hemen, luze doi bizitzi, da luze doi hau darna, orduan ez euki prisaik ezertako. Eta hirugarrenin, ez dakit, uste dut ikesiotela konzentrazioa mantentzen edo egisa, inbeste ordu di, ni bintzet oso erret dispersetan itzela lehen, eta ongun zan, benetan, ariketa batean da jarri eta egoten jakin atzin, izan ez, venga, bat gitxia, ez dakit, pizkat erdi coach edo lan, kirole, azkin txapelketik kirola tamales, kirola oso antzeku danez momentu askotan, hori, kirol psikologisa hori eta esan, itxain, eutzi, aguantau ez derrumbau, ez da zulekoain ondoin, egon, ez dakit, pizkat hori, barnea hot psikologiku, hori, zugaz berba ez? Bai. Animau eta... Hori da, bai, pizkatolako oso zerrik eziot, igual, ez dakit, gero ez da golpeti iraungo. Eta plazetan, zeik ezioz, ze emoten dau plaziek txapelketiek emoten ez da bena? Ze diferenti da, txapelketara joen, ero plazan kantau. Zer deko plaziek ez dekona txapelketiek? Nire ustez ja diversinoie, askoz handixo badala, askoz ez dakit, tranquila, ez bai arduratik, baina ez dakit, herri konkreto baterako da, horko gentiantzat, orduan, ja, azteko beti zingo da desbardine, beti zingo da divertidoa, eta bebai, ez dakit, igual, bertzo on asko, ez da bukiko txapelketan daukien difusio maila hori be, eta hori be eskertzen eik ez tozu, momentu baten, kriston bertu botatxoa, zinok ez dauk grabau, eta bakarrik amengo hogeik entzun da bez, eta zelako ondo ez, hori holandalako, eta bebai aldi beri, ez badauko oso egun hon badu, ez daukela kriston reperkusio mediatiko hori, tokixek dauken txikitasun horrek daukesan alde honak, nik naixa personalki asko sobeto pasetot plazan. Oso ondo. Vale, eta elkarrezketa baten irakurri gendun, esan zendule orokorrien emakumiok eskarela puntetan gauza askotara, igual txarto engo duguien bilur horrekin, edo autoexigentzia ebateko guleko edo ez. Orduan, zer esango tezun bertzotan nahiko maia hona deko neska bati, 12 urteko neska bati, eta dudan da biena? Dudan da bilena, txapelketan apuntau edo ez? Edo jarraitu bertzotan. Edo jarraitu edo ez? Jarraitu. Esango zet, nire buruai bizitzozun esan bikotzeten bardine eta danei, baina, perfekzioiek ezaitxule definidu bier, ezaitxule itxutu bier azteko ez talako existitzen, eta orduan, zema eta perfekzionistia izen, gitxia gozatuko dozule, orduan, arti edo bertzue disiplina artistiko bat bada, akatzez eta, bajoiz egin debe badauela, da bide hori beti zengo dela, momentu batzutan oso ederra beste batzutan malkartzua, baina bide horri ekin nahi badotze hori jakinde azteko. Osa, bere buru ez zigortzeko, zetanok pasetagoz momentu eskazak, geure buru zigortzen, eta ez da bapebe, ez da ezer emoten zure buru bidana baino gehiago zigortziek, orduan, zango netzen hori, bere barruko zigortzaile hori pixkat anuletako. Oso ondo. Txapelketan, hau dana galdetu otzu eta gupe bai, Harry Potterren doinua hasi zendun, ja, lehengo herrimatik ja magia piztu zendun biribilan, eta, gube, erakutsi zendun zarela pizkat frikiak, eta hemen iratitan ibe pizkat frikia gara, hartuko dugu. Eta orduen prestau dugu quiz bat, Harry Potterreri buruz, baina, bertso mundueri buruz bai, ikusteko ia zetan zaien jakintxo hau, Harry Potterren munduen edo bertsolaritzako munduen. Edo baten bez. Edo baten bez. Oso ondo. Ero bixetan, isen likela bai. Zteko gu, ontsa ikusiku. Orduen, ingotzuguz 3 galdera, gai bakotzetik, Harry Potterren hiri buruz 3, eta bertsolaritzeko buruz beste 3. Vale, da, a ber... Harry Potter gaz? Bai, Harry Potterren, vale. Zenbat punto balio dauz esnitxa harrapatziek? Esnitxa harrapatziek
bueno, partidu irabazten da, baina egun alda izen. Egun edo mila edo. Kasi, 150. 150. Kasi. Bueno, baina esan dau, Baina irabazten da, bai, horrek puntu edeko. Bai. Guk ez dugu bukin apuntau teoria. Hori ez dugu apuntau. Vale, a ber, bertsolaritzana. Zein izen zan, lehenengo emakumie, hartu gana parte Euskal Herriko txapelketan, 1900 da 86. Pista bat biher bozu, ez dutela uste, baina bueno. Uste dut, Cristina Mardaraz. Bai. Ondo. Vale. Barrio Harry Potterrena. Vale. Ze familia mota die Sirius Black eta Bellatrix Lestrange. Mortifago. Baina hauren Familia, artien. bai. Hauren artien Slytherin. Ez baina, oza... Euren arteko harremana. Bai. Nebarrebak. Ez lengozuek. Lengozuek, bai. Vale, lengozuek. Zer txarta idatzio guzen galderak, tira. Atzo hon ginen, gau pasan jogu kasi galderak egiten, eta ez di ulertzen bapez. Vale, bertzolaritzakue. Nok irebazi dauz Bizkaiko txapel geixau. Unai Turriaga kala Igorre Lortzak. Igorre Lortzak. Bai. Vale, baina ez dakiz zehazki zemat bakotxak, Zemat bakotxak? Wikipedian ikusi nahen, da uste dut batek 5, da bestiek 2, esango neuke. Vale, ja, bai, igual. Wikipediak esaten da, bueno, oin ez dakite gizedan, edo ez. Da, izango da. Vale, eta Harry Potterren azkena. Txunguena. Bai, bueno. Txunguena. Bai. A ver. Zenbat die eta zeintzuk esaten bozu ja superondo Voldemorten Horrocruxek. Zenbat die. A ver, oin zenbat dien. Bai. Lehen guzan, Tom Riddlen Bai. diarixu. Hori da. Bai. Bestizan kolgante... Kolgantie. Bai. Zugie benagini bebazan. Bai. Gero, a ver, ditxoine. Bueno, piedra filosofal esan Horrocrux guztiz, ez? Ez. Ez. Eta gero, a ver, Faltea, bueno, karo, zaten motu zenba faltea. Ja, badaki lehenko Zenba faltea, venga, a ver, zenba faltea bat, 2, Zazpi die totalian. 4, 5. 4 faltea txuz. A ver, pelikulan banaka jugona. Bueno, gero, o sea, euren ganbe bada, baina bueno, o sea, horrek ez dugu igual konta. Ai. A ver, ez nazi. Musikie bai, baina... Musikie bai, baina igual oso Esan dugu zala komplikau, eba. Bai, a ver. A ver, venga, un pista batena. Bat. O sea, la reliquia de la muerte Horrocruxek dizeaz. Bai. Ron eta Hermionek apurtzen dabiena hor behien, emoten dabiela mozu egero. ¿Qué dices? Bai. Hori, o sea, hori vale. o sea, basiliskuan... Bai, hor behien. Bai, baina ez, hori ez da Bai. apurtzen hor, ez? Bai, ez? Nik uste hori dala, Ostra, bai, igual gupestak iguain beste, Hor, ze apurtzen dabe? Gero dana urtetzen da Kopie. Kopa. Kopie! Bai. Kopia da behien. Ostra, segizu. Igual ikusi bioguz barriro te irakurri. Igual barrio, pues enbigu maratoi. Maratoie. Bai, igual, bai. A ver, ez bestik, o sea, Bai, falta da... Barita de Sauco, ez baina Ez. horrek. Ez. Diademie, Ravenclawna. Ravenclaw diademie. Bai. Erastune hori Dumbledorek apurtzen dau. Gero usteltzeako la eskue. Eskue, hori da. Egixe. Eta Harry. Ai, ama, rumba martxan epenidan nahi barik. Magia. Eta Harry. Hori da. Bai. Oh, enain frikixe. Esa. Ni me costa puntos dakunato. menos para Gryffindor. Ba, bueno, ingotzuta bertzolaritzako azkenengo galderie. Vale. Ta holan, ba, bueno, bentsete pleno egiten dozu bertzolaritzan. Uste hau asmatuko zuele. Bueno, guk uste gu baiet. Norri da aurtengo Bizkaiko txapelketan partu arte dauen. Sarrena esango nahi, baina nagusi zena esango tobeto ba espada zerretu ez daiken, entzuten badau. Aurten. Uste gu, bentzet. Sarrena... Zein, abarkaz izango zen? Edo... Bai, benik uste gu, baiet. Bai, ez, bale. Bai, horrek.
Hori pentsagu. Hori pentsagu ez dakit, ikusitxe beste Vale. danon edadie, gustut uste bera, Bai, baino... nik uste, esango nuke baiet. Baina, bueno, bai, nik uste baiet. Bai, bueno, gure erantzune Baina, hori bueno, izan, hori osea, izan da. que... Asmatu ya oso, está, orduan oso. Pleno, bertsolaritzan pleno inozu. Juhu, eta bestin, bueno, Beste Bueno, kasi. kasi. Hor, Engo dugu kasi. maratoi eta gero barrido engotzugu beste quiz bat. hori da. Vale, eta maitzeko, gure elkarrezketa danetan egiten dugun moduen, bueno, badien bulegoen gauzenez, galdetu bihotzugu, kontetako zure bizitzako pekatu bat. Pekatu bat. Pekatu bat. Suposatut asko, baina bueno, bat bakarrik behin eiotena eta pilo bat, igual izango da, gupe, eskuntza krestago daukaguleko, eta nire buru pilo bat zigortzetelako lakadetxi, baina milka tableta bat lapurtu neban camping bateko dendan. Ai, Milka. Milka tableta bat, bai. Ba, ondo da, behin lapurtu eskero oso Bai, zuen. oso behizetik. Bai. Gaina oso holan ondo. haundixe eta utotzala kuki edo lan. Orduan asko bai. zobeto, hori super ondo. Hori da, tipo, punto, oza, pekatu haundixoa modun itxen da, plus modun. Bai, horre die, Bai. berrogetan garputo Gryffindorrendako Hori da. mangeti harren, Bai. Tal cual. Bai. Bueno, oso ondo, honegaz amaitutzat emongu elkarrizketie, eskerrik asko barriro be, Zuei. Bai. gure, hori, hartziarren parte gure elkarrizketatxo honetan, Hori da. eta, bueno, urrengo batera arte, urrengo txapelien edo urrengo satozenien ona kantuen ero dana dala, ongo gara. Ongo gara.